2019an ja informe bat egin genuen tendentziei buruz, eta gaur egun aktibo dago, oso aktibo. Ebaluaketa arloan, Innobasque hor funtzio importantea dauka. Sarearen agente singularra da, eta ebaluatzen deu bai zientzia, teknologia eta berrikuntzaren plana, eta baita ere zentro teknologikoak, centros de investigación cooperativa, eta baita ere unidades de I+D empresariales. Informazioa asko daukagu, eta informe batzuk egiten doguz, baina informe horiek gero ejekutatzeko danon artean. Jakiteko zer behar dan, konparatuteko beste Europa mailako zentro desberdinekin batera, eta ikusteko non jarri behar diren helbururik importantenak. Gure bazkideekin batera, lortuko dugu, ekosistema guztiarekin batera, lantzea estrategia bat Euskadi mailan hobeto bizitzeko.